Berak azalduko digu, kimika organikoan doktorea izan da fenomeno honen zergatia. Berak, Eureka Museoan lan egin zuen 7 urtez, eta komunikazio eta divulgazio arduraduna da gaur egun materialen fisika zentroan, eta berdintasun proiektuetan ere oso aktiboa da. Hemen ikusten duzue, mikrouinekin dantzan jarriko gaituela, hortaz adi burua eta adi gorputzak ere. Mikrouinekin dantzan, txalo bero bat, Idoia Mujikari. Atxaldeon! Eskerrik asko guztiei etortzeagatik eta eskerrik asko baita ere unibertsitateari aukera hau emateagatik. Ados nago, makinek gauza asko egiten dituztegu baino beto eta horien artean makina ekarriet jakin dezazuela bidean platera puskatu zaidala, ja kotxetik ateratzen, eukidet momento bat hola tipo Pepe Villuela, zakit hemen adineko dan publikoa, baina aterkia mikrobilabea ekarri ditut arraultze goziak. Bueno, esplikatuko dizu ezin dan pixka bat historia. Ni lan egiten dut aldudanetan zabalkundean, eta lago batean galdera hau bota zidaten. Zergatik egiten du ezan da arrautz egosi batek mikrouin labean berotzean. Xabik esan digun bezala, gehiengoek badakizue batzutan mikrouin labea, ondo esangoet, erabiltzen dezunean, batean eztanda bat entzuten dezu. Adibidez, palomitak egiten badituzu, hori da ohikoena, ez da? Baina galdera bota ziguten. Eta erantzuna bilatzen, konturatu nintzen, noski, zientzia pila bat dagoela horratzean, eta gainera mikrouin labeak beti ez duela izan oso fama ona, ez da? Hemengoek zeintzuk gaitu dezue norbait esaten, ez jarri gertu, ez jarri umea mikrouin labearen aurrean, kontu zibili, ez dago ondo seiatuta eta horrelakoak, altsaskua. Nire izeba batek esatezian, ez jarri janaria aurrean, eta nik esaten, emakumea barruan jarri behar duta, osea, bale, venga, ba. Bueno, pixka bat, esan dizuedan bezala, saiatuka naiz, erabiliko duten materiala, ze oso divulgarria, oso erreixa saiatuko naiz egiten, baina erabili beharko ditut hori bai, fisika, kimika, historia pixka bat, arrautzak, poliakrilato sodikoa, ura eta mikrobilabea. Ez izutu inungo hitzekin, bale? Guazen gutxika. Venga, fisika, pixka bat. Zer dira uinak? Agian, adibiderik errexena, olatuak beraiek dira, ez? Beti esan digute. Fizikan esplikatzen digutean zer da nuin bat, irudikatzen dugu olatu hori datorrena, eta azkenean da energiaren propagazio bat, ez da? Bide batean. Baina materia bera ez daka zertan mugitu behar. Hau pixkat konfusua da, baina zuek, hemerekarri dizue da marrazki hau, niretzat bereziki errexa da, edo erraz jartzen digu ulertzea, ze aipatzen dugun uin mota hau uin elektromagnetikoa da, espektro elektromagnetikoa, eta horren barruan uin mota asko daude. Mota esaten detenean, esan nahi dut, hemen asaldunen izuena da, orokorrean uin bat beste batetik bereizteko, distantzia honi begiratu behar diogu. Piko batetik bestera dijoan distantzira. Horren arabera salkatu egiten ditugu, baita mikrouinak eta salkatu egiten ditugu orokorrean uin elektromagnetikoak espektro hori deritzoguna. Irrati uinak danok ditugu ezagunak. Begiratu ze handiak diran. Tamaina da, benetan ze tamaina daukan uina. Horregatikan agian ulertu dezakezu ere, zergatikan zubi batetik pasatze zeranean kotxearekin irratia askotan ja ez dezuen entzuten. Mikrouinak irrati uinak bezalakoak dira. Baina, beste ikusten dezuenez, beti honi uin luzeera deitzen diogu, beste uin luzeera batekin. Mugitzen jungo bagina, uin luzeera txikiagoetara, iritsiko gineateke, baita gamma izpietara, X izpietara, eta beste izpimoto batzuetara. Hau da fisikaren aldetik. Venga. Zertarako balio izan digu hau? Historian, etzazue pentsa mikrouinak asmatu zirela guk esnea berotzeko. Adibidez, Big Bang bera azaltzearen teoria, bera sustatuta dago, mantenduta dago, mikrouinak jaso ditugulako. Nolabait daukago irudi hau, esaten diguna momenturen batean, egon zala eztanda bat, eta eztanda hori norantza guztietara zabaldu zala. Eta zer iristen zaigu? Mikrouinak iristen zaizkigu. Hori jakin dezazuen. Beraz, etxean daukan, beldurra daukanari, kendu jozue, ze mikrouinez inguratuta gaude. Eta informazio asko ematen digute. Baina, bota dezagun orain historia pixka bat, eta konkretuki gure makina hau nundikan aterazan. Makina hau Percy Spencerri zor diogu. Bera fizikaria zan, eta magnetron izeneko tramankulo batekin lanean ari zala, konturatu zan, sakelean zeukan, nola poltsikoan zeukan, txokolatezko barra bat, urtu egin zitzaiola, bera martxan jartzea.
Froga egin zuen eta jarri zituen arto batzuk eta ikusi zuen eztanda egiten zuela. Gauza bat bestera, eraman zuten Percy Spencer izatea Microwave Man, bera izan baitzan lehenengoa konturatzen aplikazio hori eukiz dezakela. Zenbat alditan pasantzen den zientzia hau. Gauza bat frogatzen ari zerala eta bukatzen dezula beste bat asmatzen. Bueno, Microwave Man honek asmatu zuena, hortikan urte batzuetara saltzen zen ja, esango etxeetarako, baina behitu, 380 kilo pixatzen zituen, lehenengo mikroinlabeak, eta garai hortako $5,000 balio zituen. Beraz, ez daukaz zerrikusirik gaur egun daukagunarekin, baina behintzat hau izan zen aintzinekoa. Bale, orain fisika eta kimika, jari eragerturatzen nire mundura. Ze pentsatze dezue pasatzen zaiola urari mikroinlabe batean? Zergatik berotzen du mikroinlabe alegia? Justu mikroinlabeak, esan dizuet, irrati mota bat bezalako uinak dirala, ez da? Irrati horretan jartzen duten abestia, ura txoratu egiten dute. Ur molekulak txoratu egiten dira, abesti horrekin, justu frekuentzia horretan. Gutxi gora bera, 2.200 milioi aldiz buelta ematen du ur molekula bakoitzak mikroondasa pizten degunean, segunduro. 2.200 milioi buelta. Orduan, energiaz goraino jartzen dira. Hor barruan dagoen ur guztia pila bat mugitzen hasiko da. Hemen jarri dizu eta ze asko gustatzen zait, molekulak ikustea ez direla gauza estatikoak eta ez direla H2O idazten dugunean kimikan ez dala hori. Hau da gauza bat gai dana mugitzeko, bai? Bale, kimikaren aldetik, berriz ere bueltatu gaitezen galerara. Arraultza, hemen egosia ekarri dut ja, bai? Baina zein da arraultz baten konposizioa. Ikusten badezute, zuringoa, gutxi gora bera, 98% ura da. Beste zertxo bat proteinak, gorringoan ura pixka gutxiago, baina guztira hemen gehien dagona asko, 70% gora, ura da. Arraultz batean, ekarri zan manual arraultz bat, ikusiko genuke erraix. Hor barruan dagoena, likidoa dela, hor erripurdiko zerbaitetan da bilela. Baina bine gozi dagula, non dago ura? Jarritzen du bertan, eskapatu eginda. Hori frogatzeko, lehenengo bolondresa behar dut. Ez dizuet esan bolondresak behar ditu dala? Pues ale, zuek esan edo nik esango dut. Altxaskuak, apai, torri. Mila esker, txalo bat. Zure izena? Iban. Iban, euskera zakizu? Bai. Aupa, zu, ze ondo. Bestela ingo itzulpena. Bueno, bale, frogatu nahi dut, kimika pixka bat erabiltzen, benetan ur pila bat harrapatu dezakegula, nahiz eta hasierako ura likidoa izan, harrapatu dezakegula sare batean. Hartu arraultza, konprobatu, likidoa da? Ez. Ez. Ez da likidoa. Baina nik esatizut hor barruan hasieran zegoen ura berdina dagoela. 177tik gora ura dela. Bale, orain zuk egingo dezu esperimentua. Kimika gustatzen zitzaizun? Fisika nahiago. Pues ala. Ongi etorri. Hartu itzazu pare bat goiaraka da. Azkenean kimika eta sukaldaritza oso ontzekoak dira. Sin miedo, no? Bai. Siempre sin miedo, lasai. Hau da, aipatu dudan hitz potolo hori, poliakrilato sodikoa deitzen diogu. Laborategian egindako polimero bat da, eta ikusiko duzuen oso erabilgarria da, eta etxe askoetan iraltza bat izan zen. Bale, orain, ikusten duzu hau ura likidoa da, ezta? Hemen daukagu, hauts bat, botako dut, bale? Ez du esplotatzen, ez da? Bai, oraintxe. Esplotatzen du? Bai, oraintxe. Lase, metu. Toma. Hala! Hemen, ura harrapatuta dago. Orain, mesedez, konprobatuko duzu ez dago laia likidoa? Ikutu dezake? Bai, ez jan. Bale. Batzutan, eskua ematen duzu eta beso hartzen dizute ikutu bai, baina ez jan. Ez dago urik. Ez dago urik, baina badago, esan nahi duela segundu bat, bai, hori da, eskerrik asko. Hemen txezure... Bueno, honekin frogatu nahi nizuena da, kimika erabiliz, naturak hori bazekien, izkutatu dezakegula sustantzia bat, eta gorde dezakegula oso struktura egonkor batean. Arraultzan hori gertatu da, arraultza berotu degunean, kate batzuk daude hor arraultzan, albuminarenak, fibra batzuk, proteinak dira normalean, desnaturalizatu egiten dira, hautsi egiten dira hor zeuden lotura batzuk, eta berri batzuk sortu, berotzen ditugunean. Berri horiek sortzen diranean oso era
egonkorrean eta oso ondo antolatzen da. Eta antolatzen diren tartetxo horiek guztitan ura sartzen da, baina ura egon hor dago, naiz eta solidoa egon, eta ez dago hotza. Eske, hau da pixka bat kontraintuitiboa, baina uste garrantzitsua dela ulertzea. Bale, orduan ulertu dugu hor dagoela. Hemen bueltatuko gera, zenbat denbora gelditzen zait? Venga, hemen bueltatuko gera hasierako galderara. Arrautze gorzia, orain ja ulertu dugu barruan ura dagola, badakigu mikrouinek justu urarekin daukaten erlazio zoragarri hori, eta badakigu ere ura harrapatu degula sare batetan, bai, hemen polimero honekin egin deten, por cierto, zertarako uste duzu erabiltzen dela hau? Ezin da jan. Pixoialetan, pardeletan. Pardel bat irekitzen badezu etxean, autopatuko duzue. Pardelak eta konpresak eta erabiltzen ditugun gauzak, azken finean behar dezunean azkar batean harrapatzea ura eta berriz ez ateratzea, horretarako erabiltzen da. Venga, eta orain bolondrez, ez ditut eskatuko, danak izango zeate bolondrez, ados? Bai, venga, altxa! Banatuko izkizuet, eske bideo bat neukan, baina ez du funtzionatzen, orduan, egingo dugu bestera batera. Esan dugu, arraultz baten formula kimikoa dela, 177 ura, ezta? Bueno, banatzen ari naiz, hemen ura zeatenak, mikrouina labea martxan jartzen detenean, dantzan hasi beharko zeate. Horrela. Bale, gantza bat zeate ere bai, lipido bat baldin bat zeate ere bai. Ale, betu, jun banatzen. Hemen gehiengoak ura, proteinen bat tokatu zaizu, zugeli egon zaitezke lasai, ura, jun banatzen. Hemen neukana paperetan arraultz bat zan. Azkenean proportzioak mantendu ditut gutxi gora bera eta bakoitza izango zeate ura edo proteina edo gantza. Bueno, esan dizuet, mikrouinak dira gutxi gora bera 10-12 zentimetroko uinak, bai? Eta justu berai uin hoiek urari gustatzen zaizkio pila bat. Orduan, ura tokatu bazaizue, eskatuko dizuet 2.200 milioi aldiz buelta emateko segundo bakoitzean. Ados? Bai. Bueno, konformatuko nintzateke, gutxinez, egingo bagenu, metafora lortuko bagenu, eta ondoan proteinaren bat baldin badago, aber kapazadan aguantatzeko dantza egin gabe ikusita inguruko guztiak dantzan daudela, nahi gabe ere igual bultza ingo dezute, orduan, ez dakizea besti nahiko zenuketen zuek, niri hau gustatzen zait. Opa, ura! Venga, zeitu dira ura! Lipidoak ere bai! Venga, ura eta lipidoak, oso ondo! Hasi gara berotzen, venga, bikain! Danak bihurtu zeate mikrouin labe bat, oso ondo! Super ondo! Que cortapedos, Orain amartxartu dezutela. Pues neukan inungo esperantzarik, eskerrik asko dantza egiten. Pentsatu detenean goizan esan dut, ikusiko zu. Bueno, eta ja bukatzeko, ze ja denbora bukatu zait seguro. Itzaldi hau prestatzen, gauza bat ikusi dut interneten eta flipau egin dut eta funtzionatzen du. Orduan, hau utziko dizuet pildoratxo bezala, zuek topatu dezazuten erantzuna edo hemen ikusitakoarekin agian abergaizeaten ulertzeko ze pasatzen ari dan. Mahats bat, erditik moztu dut, jarri diot horrela, bueno, erditik moztu, baina elkarrekin oraindik kontaktuan egon dadila. Ikusten dezu edanak ondo mikrouin labea? Bale, martxan jarrikoet. Arraultza ez dut jarriko, ez dugu estandarik egingo, ados? Ez benetan arriskutsua da, bilatzen badezute YouTubeen bideoa ikusiko duzu oso arriskutsua izan daitekela. Baina, hau... Ez que flipatu egin nun. Gelditu nintzera de, zer gaina, ikusi nun eta esan, seguro hau mantai bat dala eta honek ez funtzionatzen etxean egon umeekin, moztu nun batxa eta errepente ni izan esaten, atzera! Osea, atzera danak, eta gero ikusi dut, plasma sortzen dela oso arrazoi konkretu batengatik eta bakarrekan mahatxekin funtzionatzen duela, baina animatzen zaituztet etxean saiatzea eta nahi badezu erantzuna oso ondo esplikatzen du Veritasium youtuberrak bere YouTube kanalean. Oso ondo azalduta dago eta benetan es alucinante, ¿no? Osea, hacer plasma así...
Eta listo.